San Tomas eguna da gaur, abenduak 21, eta ospakizunak ohiko itxura hartu du azkenean, pandemiaren ondorioz, 2 urtez ez baita azoka tradizionala egin. Goizeko 9:00 ireki dituzte postuak inguruko herrietatik etorritako baserritar eta ekoizleek. 238 etxola jarri dituzte aurten, eta askotariko produktuak izango dituzte eskuragarri iluntzera arte. Gazta estia, ogia edota barazkiak besteak beste. Horrez gain baina, taloak eta sagardoa naiz txakolina ere ez dira falta izan. Aurtengo egunaren nobedadetako bat izan da, udalak ez duela baimenik eman postuak plazabarrian jartzeko, ezta bertan beste urte batzuetan egin izan diren ekintzak aurrera eramateko ere. Hainbat ekoizle aurka agertu dira, eta Bilboko konpartsak ere bai, egoerak San Tomas eguneko beren ohiko jarduna murriztu eta egokitzera behartu baititu. Edonola ere, jai herrikoien aldeko mezua plazaratzeaz batera, egun osoko egitargoa prestatu dute, bertsoekin, musikarekin eta janedanarekin besteak beste. Gabonen bezperatan izanik ere, eguraldia lagun izan dute goiz eta eguerdi partean areatzan barrena ibili direnek.